Gernikarumoko kulturetxeak abendurako agenda argitaratu du. Abenduaren 2an, Liseo Antxokian, arratsaldeko 7etan lagun beltz asko antzeslana izango da Ados Teatroa eta Bide Bitarte Kooperatibaren eskutik. Abenduaren 8an, Daniel Garaiek antolatzen duen Kopernika Zinema eta Musika Festivala izango da Elai aretoan arratsaldeko 7etan. Hilaren 16an, migratzaileak dantza ikuskizuna izango da arratsaldeko 7etan Liseo Antxokian aukeran dantza konpainiaren eskutik. Abenduaren 22an, Golden Apple Quartet taldearen Vamos que nos vamos ikuskizuna izango da ikusgai arratsaldeko 8etan Liseo Antxokian. Zineklubaren agendaren kasuan, abenduaren 15ean arratsaldeko 8etan Luis Garrelen El Inocente filma izango da ikusgai. Abenduaren 26an eta 27an Errumaniako zine minizikloaren txanda izango da. Alexandru Belken Metronom eta Christian Mungiuren RMN filmak izango dira ziklo honen protagonistak. Azkenik, abenduaren 29an arratsaldeko 8etan ere, Pedro Durana eta Doru Junut Prisakariuren Agur Santa Clara filmaren emanaldia sarratuko du abenduko agenda.